merkataritza landuko dugu, zergaitik, honek guztiak lagundu dezakeelako edo ez, inklusiorako hori da pixka bat perspektiba beste bi mailetan batean segurtasunari buruz hitz egingo dute, ea zenbateraino segurtasunak eta segurtasunaren pertzepzioak inklusio edo inklusiorako balio duen, eta bestean etxe bizitzaren gaia landuko dute. Hiru mahai hauek bukatu behar dute ordubiak aldera, pixka lehenago, ordubitan denak plenarioan elkartuko gera, sala handian, eta bertan ondorioak aipatuko ditugu. Eta denon artean partekatuko ditugu 3 mailen ondorioak. Orain, Roberto aurkeztuko dizuet. Roberto San Salvador del Valle dugu gaur gurekin. Ponentziari, berak egingo du ponentzia nagusia gaurkoa hemen, eta ondoren ditugun beste konbidatuekin hitz egingo du. Ane Oiarbide da hoietako bat, berdintasuneko ekonomiako eta tokiko enpleguko zinegotzia da, Donostiako udalean, Ricardo Anton ere badugu, Reas Euskaditik dator, eta Javier Álvarez Aras Bilbao ekintza arduraduna. Beraz, orain Roberto zure esku utziko dut maila. Ez dakit akatsa izan den ala ez, baina ni ez naiz ekonomista, ez dut enpleguaren arloan lan egiten, nik akademikoa naiz, beraz, emaidazue 20 minutu ematea, igual gutxi da, nik 3-4 ordu beharko nituzke gaiari buruz hitz egiteko. Beraz, baliteke saio guztia desastre hutsa izatea nire erruagatik. Beraz, oraindik norbait honea bidali badute demokratikoki, baina oraindik nahiago badu segurtasunari buruz hitz egin edo etxe bizitzari buruz hitz egin edo entzun, benetan joan zaitezte, zeren agian igual hau tortura hutsa izan daiteke berarentzat. Ados. Hitz egin dezagun ekonomiari buruz, enpleguari buruz eta hurbiltasunari buruz. Ikuspuntu horretatik, nik zer egin nahi dut? Akademiko naizenez, atentzioa jarri nahiko nuke egungo konplexutasunari buruz. Alegia, herri bakoitzari buruzko realitateari buruz egin dezakegun, zer egiten ari garen egiten, zer ez, zailtasun ditugun, zer zailtasunez, baina gaur egun begi bat globaltasunean jarri behar dugu, eta beste begia lokaltasunean, azken finean horrela egingo dugulako, horrela asmatuko dugulako hoberen. Egunero gauza asko gertatzen ari dira, batzuek oso gauza dramatikoak dira, eta benetan eragin oso brutala daukate pertsona askoren eguneroko bizitzan planetan. Eta ondorioz, begi bat beti izan behar dugu errealitate horretan jarrita. Gaur ja komentatzen genuen, erdi brometan, baino nire ustez oso gai serioa da. Gaur Trumpek bakea prometitu digu Iranen, eta ziurrenik 24-48 ordu irango du, zeren burtsarako efektua bakarrik bilatzen du lobbientzat. Eta hemen ez dakit, asko agian agnostikoak edo ateoak egongo dira, baino atzo Aita Santuak Kanarietan migratzaileari buruz egiten zuen, duintasunari buruz hitz egiten zuen, eta duintasun hori ez da desagertzen muga gainditzean. Pixkanaka zientzia eta teknologia mugitzen joan da denbora guzti honetan, eta aldaketa handia gertatu da globalizazioan, ez da ekonomikoa bakarrik, orokorra da, baina beste elementu bat ere badaukagu, eta da denboraren azelerazioa.
gu bizigaren errealitatean interbentzioak motza izan behar dira, dena motza izan behar da, eta beraz, eta konplexunetasunak aldiz, lasaitasuna behar du, lasai hitz egitea eskatzen du, eta beraz, nik kongreso formatu hauek aldatu egingo nituzke, eta nahiago nuke mai buelta baten eseri, eta kalimotxo batekin luze hitz egin goizeko 3 arte. Zergatik, hor xehetasun finak aterako liratekelako, eta hor zer agertzen da, gure atzean daramatzagun porrot guzti horiek, eta porrot horietatik ikasten dugu. Aipatu bezala globalizazio horretan dagoeneko urratu asko dauzkagu, eta badago bat niretzat benetan arduratzen nauena. Eta da deskonfiantza, alegia, deskonfiantza dago hemen zaudetenek diputaziokoekin, gobernukoekin, udaleko langileekin, edota, Espainiar gobernukoekin, edota Europar Batasuneko aginteriekin, baino baita ere sektore publiko eta pribaturen artean, irabazi asmorik gabekoek publikoekin edo pribatuekin, eta beraz, herritar anonimoak zer egingo du kasu honetan, baita ere deskonfiatu, bere habitabilitate baldintzak ez badira aldatzen, orduan, deskonfiantza prozesu bat hasten da eragileekiko, eta zuek ere hitz egiten duzunean beste agentea edo beste eragileari buruz egiten duzuenen ere deskonfiantza erakusten duzue. Bigarrenik, azelerazio horren ondorioz, bizi estresa sortzen da. Zer esan nahi dut honekin? Nire gana batzuetan ikasle bat edortzen da, desbordatuta dagona, gainezka eginda, eta lehenengo gauza esaten diot. Eseri zaite, hartu arnasa, eta egon 2 minutu, eta hortik aurrera ja hasiko gera hitz egiten. Zeren, ikusten dut jendea benetan kaltetuta, pertsona gisa, baita ere kaltetuta harremanetan, entzuteko gaitasun gutxirekin, eta gauzak komunikatzeko, gauzak lasai eta ordenean komunikatzeko gaitasunik gabe. Hirugarren elementua zera da, individualismoa. Individualismoak sustrai sakonak ditu. Ez bakarrik adinkeria pertsona zaharrekin baizik eta egiten dugu, adinkeria praktikatzen dugu adin guztietako pertsonakin, adibidez gazteekin ez dira gai emantzipatzeko eta ez badira gai soldata bat ematen diegu, ez diegu errekonozitzen formakuntza urte guztiak egin dituztenak, azkeneko urteetan, baita ere, zure bikotek ez era aurpegiratzeko edo, eta adineko pertsonen artean zer esango dugu, horiek ja adinkeria erabate sufritzen dute, eta gero baita ere bakartasuna dugu, alegia. Berdin duze adin, pertsona guztiek dauzkate bakartasuneko momentuak, eta ez dakite zeinen gana joan individualki konpondu ezin ditzaketen gauzak konpondu alizateko. Badugu beste konplexutasun honen beste realitate bat, eta zera dira. Ditugun baldintzek sortzen dituzten baldintzak. Kenduta 45 urteko gizonak, soldata nahiko altua dutenak eta abar, horiek ez bazarete, eta noski txuriak ez bazarete, edota indo-europarrak ez bazarete, beste guztiak ziurrenik urratuak sentituko zarete, alegia, momenturen baten deskartatuta edo baztertuta sentitu zarete zuen jatorriarengatik, generoarengatik, sexuarengatik, diversitate funtzionalengatik edo zaurgarritasunarengatik. Beraz, konplexutasun handiko eszenarioan gaude, eta zer egin dezakegu? Gainezka egin dezakegu, edo gainezka sentitu gaitezke, presioa sentitu dezakegu, inork ezin du hau konpondu, zergaitik, zeren kausa, urratu hoien kausa gehienak globalak dira. Eta horrek paralizatu gaitzake, edo hasi gaitezke josten. Nik nahiago dut josten hasi edo josten jarraitu. Zeren hemen zaudeten asko
ez zarete geldirik egoten, baizik eta josten duzuen personak zarete, badakizue arilkatzen, badakizue sareak josten, eta pixkanaka konzeptu guztiak zoritxarrez galtzen joan gara. Eta zer josi behar dugu? Beno, nik lau misio jarriko nizkizueke. Lehenik eta behin, kompetitibitatea edo lehiakortasuna sustatzea. Seguraski gelan egongo bagina norbaitek esango zidan. Ez, lehiakortasuna, baina gaizki jarri dut, kompetitibitatea, alegia. Ez lehiakortasuna, barkatu. Alegia, ez lehia bakoitzaren, alde batetik lehia moduko bat da, honen eman behar dugu, baina kooperatuz baita ere, beraz, lehia eta kooperatzearen arteko fusioa. Eta enplegua eta ekonomiari buruz ari garenez, zaintzaren ekonomiari buruz hitz egin dezakegu, enplegagarritasunari buruz hitz egin dezakegu, eta baita jarduerari buruz, alegia. Badira pertsona batzuk jarduera laborala geldirik dutena, pixkanaka, alegia erretiratzen dira, baina pertsona horiek oso aktibo izaten jarraitu dezakete eta balioa erantsi dezakete gizarteari, eta horrek eskemaren parte izan beharko luke. Zergaitik badugulako gizartearen portzentai oso handi bat, gauzak egiteko gogoarekin, baina ez dutenak berriro norbaitek agintzea nahi. Dagoeneko askatasun bat lortu dute, eta aukeratu nahi dute, zein izango den beren kontribuzioa gizarteari. Bigarrenik, asko hitz egiten dugu klima aldaketari buruz eta baliabideen sobreesplotazioari buruz. Eta nire ustez, hor ere ekonomia egin dezakegu eta zirkulartasuna saretu dezakegu, alegia. Berriro ere gizakiaren eta habitat, ekosistema eta biosferaren arteko oreka lortu dezakegu. Hirugarren elementua zera da. Esklusio edo inklusioari buruz hitz egin, baino kohesioari buruz gustatzen zain niri hitz egitea. Hori da azken irudia. Eta gainera modu kohesiboan, alegia. Aktibatu behar gara kohesio hori lortzeko. Eta hori sarbide ekitatibo bezala irudikatzen dut ongizateruntz. Eta laugarrenik sormena sustatu behar dugu. Memoria kolektiboak eta identitateak hibridatuz. Hemen jaio garen pertsonak gaude, baina baita hemen jaio ez direnak, baina dagoeneko honen parte direnak. Eta sormena bi hoien arteko elkarpuntua izan daiteke. Eta edredoiaren erdian beti zera jartzen dut, balio demokratikoak kooperaziotik asentatzea. Bueno, hori da akademikoen teoria hau, barkatuko didazue, ezinbestekoa da akademiko batek ideia abstraktuak edo etereoak botatzea, baina honek ez du zertako balio, agian pentsatu dezakezu. Bueno, orain pauso bat gehiago emango dugu. Eta zera esan nahi dut, hurbiltasunetik hasi behar gara lanean. Eta zer da hurbiltasuna? Hurbilekoaren kualitatea edo, eta zer da hurbilekoa? Gertutasuna, antzekotasuna, bizilagunak, hitz guzti hauek erabil daitezke hurbileko edo hurbiltasun hitza erabili ordez, bokabulario gehiago daukagula erakusteko. Baino, guazen etimologiara. Eta oraingoz institutuetan latina eta greziera emango baliz, hau erabilgarria izango litzateke oraindik. Baina, erderaz, proximo edo hurbilaren sustraiak gertutasunari egiten dio referentzia. Eta beraz, gertuko edo hurbileko ekonomiak zer esan nahi du, eragileak gertu dauzkan ekonomia, oso gertu dauzkan ekonomiak, beraien artean gertu daudenak eta helburu diren pertsonak ere gertu dituztenak. Eta baldintza hau gehienetan ez
da betetzen gure ekintzetan. Zergatik, prozedura asko ditugulako, kantitatea eta kalitatea bermatzeko, baino gero ez dugu hurbiltasuna bermatzen. Ingelesek kualitateari buruz hitz egiten badiezu haiei, erotu egiten dira, zeren ez dakite oso ondo zertaz ari diren. Kualitate hitza esatetik ez zuen. Beraz, zer da gertuko ekonomiak sarekatzea? Ekilibro hori lortzen duten ekonomiak, alegia, gizakia, habitata, ekosistema eta biosfera orekatzen duten ekonomiak. Klima aldaketari begiratzen diogu eta baita baliabideen sobreesplotazioari. Baina, agian teknologi gehiegi dugu, teknologi gehiegi erabiltzen dugunez, gertutasun hori galdu egiten da. Eta nire ustez, zirkulartasuna gertutasunetik, hurbiltasunetik ikusita, benetan aberasgarria izango litzateke ez. Eta zergatik diot hau, komunitate energetiko lokal guztiak geroz eta hurbiltasuna gehiago inplikatu, erresistentzia gutxiago aurkitzen dute beren buruak garatzeko. Eta hori, ekonomia jarduera gehienekin gertatzen da. Behin komunitateak ulertzen duena zer dan. Distribuzio ekitatiboa da bigarren puntu nagusia. Baina, oparotasun banaketa ekitatibo gehiago duen ekonomiak lortu behar dugu. Eta ekonomia edo emaitza txarrak daudenean edo defizitak daudenean baita ere. Guztien ongizaterako, enplegagarritasun duinerako eta jarduerarako ekonomiak. Honek garapen handia behar du oraindik. Eta hurbiltasuneko merkataritzatik ere, kontuan hartu behar dugu ekonomia kultural eta sortzaileak, berezkoak eta mestizoak. Ez ginateke gai izango, ez bagendu gure identitate lokala, gure gana datozen identitate guztiekin uztartzen. Daukagun horrek daraman bagaje eta ondare guztiarekin. Hurbiltasuneko ekonomiak harilkatzeko momentua da. 4 elementu gustatuko litzaidake sartzea hurbileko ekonomiaren politika. Lehenik eta behin talentua zaindu behar dugu, hori askotan esaten dugu. Bertan talentu lokala dugu, eta batzuk pentsatzen dugu gizaki guztiok daukaguna gutxienez talentu bat. Baina buzeatzen jarraitu behar dugu talentu hori aurkitu arte. Eta talentu horrek enkajatu behar du baliagarria den leku horretan. Bada jende asko porrot egiten duela, ez talenturik ez dukelako, baizik eta ez dagolako berez dagokion lekuan. Bigarrenik, talentua migrantea ere bada. Nire ustez dagoeneko gure erkidegoan dauden 300.000 kanpotar horietan benetan talentu handia dago. Eta horien barruan alegalitateak daude, oztopoak, objekzioak, eta horien ondorioz ezin dugu ikusi daukaten talentua. Normalean lehen sektorean egin duen lana delako, komertzioan egin du lan, zerbitzuetan lan egin du, eskoletan, osasungintzan, eta asko kostatzen zaigu pertsona horiek duten talentua ikustea. 90.000 pertsona ditugu expatriatuak talentudunak, hemendik joan direnak, uste zutelako ezin zutela bere talentua hemen erabili. Eta tristeena zera da, badakigu gehienak itzuli nahi dutela, bere kuadria faltan botatzen dutelako, bere familia erreala edo atletik edo alabes faltan botatzen dutelako, pontxopotea edo patata tortilla faltan botatzen dutelako. Baino hemen senyoro batzuk daude, esaten dietenak gazte meritorioak direla. Imaginatu Iker Muniain edo Oiarzabal bat 35 urte egongo balira klubean eta esango baliete, ez du oraindik ezin zera titular izan,
ondo jolasten duzu, ondo jokatzen duzu, baina badago hemen 35 urteko beste gizon bat, zu baino hobeto jokatzen duena, ez. Jendeari bere rola eman bar zaio dagokion momentuan. Eta talentu globala ere badaukagu. 7.000 milioi pertsona baino gehiago bizi dira munduan, baditugu hemen ere honea datoazten batzuk, Erasmus egitera, eta ez digu kasorik egiten. Astelenean Filipinar eta frantses batekin bildu behar naiz, eta ni benetan hemen edozein lan emango nieke, benetan azkarrak direlako. Argiak direlako, baino inork ez dientzuten, eta beraz, beren herrira bueltatuko dira. Bueno, norbaitek egin diezaiela harrera. Sortzaileak, enpresarioak, ekintzaileak diren pertsonai harrera egiten diogu, bai, oso ondo dago Mikel Oyarzabal bat izatea, Iñaki Williams bat, erreferente izatea, gure gizartearentzat, baino, tira, gizartean dugun pertsona sortzaile horiek, iniziatiba dutenak, ekintzaileak direnak, enpresarin izan nahi dutenak, edo bai sozialki, bai industrialki, ondo egongo litzateke prentsan lehen horrian agertzea, sare sozialetan agertzea, eta gainera hitz onak esatea haiei buruz. Hirugarren gomendioa, konplize egitea erabiltzaileak eta konsumitzaileak. Nire ustez, hurbileko ekonomia honena, zera litzateke nire alabak konbentzitzea, Amazon ez dela alternatiba ona. Nik egunero militatzen dut. Eta beraiek etxean dauden momentuan, behintzat, ja ez dute Amazon erosten zeren, mehatxu egiten diet, erentziak galduko dutela, beren aitaren maitasuna galduko dutela, eta horrek benetan minek ematen die. Baina badakit, etxetik ateratzen diren unean, zerbait behar badute, klik Amazonen erosten dutela. Niretzat, herritar anonimoen bataia klabea da. Eta herritar anonimoak ez daude lerrokatuta garapen gizatiar demokratikoarekin. Ez dago balore demokratikoetan sustraituta. Gure balore demokratikoak irauten dute, baina sondeoen arabera balio antidemokratikoenak dituzten posturak geroz eta handi gehiago dira, eta alderdi batzuek dagoeneko kuestionatzen dituzte 58ko giza eskubideak. Beraz, uste dut gehiago landu behar ditugula herritarrak eta erabiltzaile eta kontsumitzaile gisa kontzientzia gehiago landu behar dugula. Laugarren ideiak finantzazio eta inbertsio lokalekin du zerikusia. Denok nahi dugu multinazional bat etortzea eta inbertsioak egitea, denok nahi dugu inbertsio funtsak beren inbertsioak handitzea hemen, baina nik nire buruari zera galdetzen diot. Nun daude funts horiek guztiak momentu hauetan guztiok aurreztuta dugunak, eta horietako zenbat daude aktibatuta produktiboki, eta zenbat begiratzen dute bakarrik, zenbat interes ematen dit, edo nun jartzen dut, edo nun sartuko ditut errendimendu handiago izateko. Eta sala hontan gauden noetatik, zenbatek dugu etxe bizitza bat eredatuta, eta nahi dugun gauza bakarra da, merkatuko preziotik gora saltzea edo alokatzea. Horrek beldurtzen nau hurbiltasuneko merkataritzatik. Herritar bakoitzak badaukagu gaitasuna aurrezteko edo ondarea pilatzeko, baino zer gertatuko litzateke gure gaitasun horiek norabide horietan jarriko bagenitza ez besteetan. Ekosistema hitza beste saioetan agertu da, eta nire ustez termino garrantzitsua da, baina ez edozein norabidetan doan ekosistema, eta ez edozein norabidetan doan berrikuntza, baizik eta berrikuntza eraldatzailea. Eta hori zer da, gauzen kualitatea aldatzen duena. Ziurrenik gauza desberdinak egiten hasi behar gara, emaitza desberdina izateko. Behin eta berriz gauza berdinak egiten baditugu, emaitzak berdinak izango dira. Eta teknologiaz gain, teknologiaz haratago badago berrikuntza gehiago.
bada berrikuntza gehiago. Ni ez naiz ludita, nik ez ditut makilak erretzen, nik teknologia erabiltzen dut, ahalik eta gehien. Beraz, hau da nik proposatu nahi dudana, eztabaida gisa hemen gaudenen artean, gustatuko litzaidakena galdetzea zera da, nola arilkatuko ditugu hurbiltasuneko ekonomia hauek oparotasuna sortzeko gure inguruan, baino kontuan hartuta oparotasun hori ahalik eta hoberen banatuta egonda. Deskarte guztiak murrizteko eta asimetriak murrizteko. Eta orain, eztabaidarekin hasiko gara. Mortal. Creía que era en actitud de castigo, por lo que había. Bueno, orain elkarrizketa hasiko dugu. Akademia konpentsatzeko zorionez errealitatea ekartzen dugu ere, baita mahai honetara. Ana Oiarbide dugu, gurekin berdintasuneko ekonomiako eta tokiko enpleguko zinegotzia eta alkate ordea Donostiako udalean. Enpresa administrazio eta zuzendaritzako lizentziaduna da, aurreko agintaldian, enpleguari buruzko esparruan lan egin aurretik, gustatuko litzateke eskatzea, bi gauza desberdin ez direla pentsatzea. Eta, marketing eta zuzendaritza komertzialeko masterra ere egin du, beraz, uste dut, bere inguruko mundua ondo ulertzen duela. Hanerekin batera, Ricardo Anton daukagu. Bera, arte derretan lizentziaduna da, baino ekonomiari buruz hitz egingo digu. Ni geografo eta historiagilea naiz, beraz, ondo gabiltza, ekonomiari buruz hitz egiteko, baina marketingen masterra egin du. Bai, hori akatsa izan zen. Baina horrek erakutsi zizun gaizkiaren alde hori, ezta? Bai. Eta, zuetako askok dakizuenez, kolaboraborarekin lan egiten du. ADN kolaboratiboaren eragile gisa definitzen da erakunde hau, eta bere burua enredatzaile gisa aurkezten da, berritzaile gisa, beti gauza arraroak bilatzen dituena, eta ikasteko formula informalak bilatzen ditu gizakien artean. Eta ondoren, azkenik, Javier Álvarez Aras dugu. Bera, Bilboko udaleko enpresa eta enplegu alorreko arduraduna da, Bilbao ekintzakoa, eta oparotasuna sortzeko erronka duen erakundea da, eta banatzekoa, baita ere. Esperientzia izan du konsultoritzaren munduan, eta zientzia ekonomiko eta enpresarialaren munduan. Eta informazio segurtasuneko masterrare egin du. Digitalizazioa eta teknologiaren gaiak ere landu izan ditu, bere alde on eta txarrekin. Beraz, lehenengo erronda honekin hasiko gara. 10 minutu dute hitz egiteko gehienez, eta nik planteatu dudan hau beren egunerokotasunean zenbateraino erreal edo ez erreal ikusten duten esan dezakete. Mila esker, hemen parte hartzea gonbidatzeagatik eta panel honetan egoteagatik. Eta, oso ideia iruditu zaite kalimotxoaren inguruan eseri eta hitz egiteari buruz komentatu duzun ideia hori. Donostiari buruz hitz egiten hasi aurretik, uste dut premisa batzuetatik abiatzen garela, eta komunak dira premisa horiek, eta hauek dira. Lortu nahi dugu gure hiriak inklusiboagoak izatea, kontuan hartuta gure gizarteak geroz eta anitzagoak direla. Erronka horri aurre egin behar dugu ahalik eta azkarren. Horretarako enplegua gakoa
da inklusioa eta kohesio soziala bultzatzeko. Guk Donostian, udalean, eta Donostiako sustapenean, uste dugu enpleguarako sarbidea benetan gakoa dela inklusio sozialerako. Zergaitik, segurtasun ekonomikoa ematen duelako, eskubidearako sarbideak, dignidade pertsonala eta partizipazio komunitarioa. Kolektibo zaurgarrienetarako ez da soilik lan bat, baizik eta herritar izateko sarbidea ere bada, eta guretzako guztientzako oinarria da proiektu bati ekiteko, edo bizitza proiektu bati ekiteko. Horregatik, Donostian enpleguak egotea eta kalitatezko enpleguak egotea benetan lehentasuna da. Horregatik, duela hilabete pare bat, enplegu eta bertako garapeneko plana onartu genuen lehenengo hiria izan ginen Euskadin. Plan horretan, udalak aitortzen dira leku hoberen gisa horrelako neurriak sustatzeko, adibidez gizarte eta ekonomiarako neurriak eta enplegurako neurriak implantatzeko eta pertsona, baztertze arriskuan dauden pertsonen inklusiorako politikak hartzeko. Lege horren gomendioen arabera, balioan jartzen dira koordinazioa instituzioen artean, naiz eta deskonfiantza horiek badauden, hori egia da, deskonfiantza horiek badaude, baina nik benetan uste dut kolaborazioa oso garrantzitsua dela instituzioen artean, maila desberdineko instituzioen artean, eragile desberdinen artean, sektore desberdinetakoen artean, zeren hori da bide bakarra helburu batera iristeko. Eta gainera, benetan pertsonengan fokoa jartzeko, hori interesatzen gai digu, talentu gaztea eta inklusioa bultzatzeko. Eta esango duzu, Donostia, holarako plan bat, enplegu plan bat onartzen duen hiria da, zergaiti da, onena garelako? Ez, bakarrik horregatik. Donostiako sustapenak benetan lan bikaina egiten du eta eskerrak eman nahi dizkiet eta zoriondu nahi dut bertako taldea. Baina, egia da, lehenengoak izan garela hau egiten zergaitik, aspalditik garatu izan ditugulako horrelako programa eta laguntzak. Eta dagoeneko lerrokatuta gaude legeak ezartzen dituen premisa horiekin. Bada premisa argi bat, eta gu horren alde gaude, eta leheno aipatzen genuen zein zen. Lehen, programak ezin dira goitik bera bakarrik egin, betik gora egin behar dira. Eta zentzu horretan, hurbiltasunetik sortzen eta diseinatzen diren politikak, batez ere enplegu politikak, eraginkorragoak dira. Errealitatetik gertuago daudelako. Zein da Donostiaren errealitatea? Donostian, tamaina erdiko hiriak gera, 180.000 pertsona inguru bizi da bertan, bizi kalitate maila altua daukagu, prestakuntza maila altua gure herritarren artean, eta bizi esperantzak 83 esperantza 83 urtetik gorakoa da. Eta gero badaukagu ere B aldea. 6.400 pertsona bertan enplegurik gabe daude. Profil horiek gehienak emakumeak dira, 55 urtetik gorakoak, eta baita ere pertsona gazte eta migranteak kualifikazio gutxikoak. Gizarte zaharkitua gara eta datu batzuk emango dizkizuet. 25 pertsonetatik batek 60 urte baino gehiago ditu, eta 15 urteko pertsona bakoitzetik 2 ditugu 60 urtetik gorakoak. Alegia. Ondorioa zein da? Dagoeneko buruan daukagu markatuta eta zera da.
gure gazteak Donostian gelditu behar dira eta bertan garatu behar dute bere bizi proiektua eta migranteen aportazioa behar dugu. Gizartearen eta komunitatearen parte izateko eskubideaz gain, ezin diegu uko egin bere aktiboei, zeren behar ditugu benetan. Ez naiz zer arraroa esaten ari, fenomeno hau geroz eta herrialde barkatu hiriburu gehienetan gertatzen ari da, Europa geroz eta zarragoak direnak, baino aldi berean ongizate egoera hori mantendu nahi dutenak. Piramide poblazional horri buelta emateko eta gizarte ongizate hori mantentzeko, migrante horiek behar ditugu tendentzia hori orekatzeko eta gainera aniztasuna ematen dutelako hirian. Zorionez, aipatzen ditudan erronke horiei erantzuteko, dagoeneko baditugu palanka batzuk, eta gure egoera nahiko ona da, hasteko. Badugu sare ekonomiko, ehun ekonomiko fuertea, batez ere zerbitzuetan oinarritzen dena. Horrek aukera asko sortzen ditu perfil desberdineko pertsonei, formazio perfil desberdinei. Eta bi alde izango lituzke honek. Alde batetik ekonomia urbana dugu, hiri ekonomia, enpleguari aukera ematen diotenak, adibidez gastronomia, hurbileko zerbitzuak, aisialdia, eta beste aldetik ekosistema berritzaileagoa da, zientifiko-teknologikoagoa, eta zabaltzen ari dena. Berrikuntza ehun kontsolidatua eta fuertea dugu eta hiriko enplegu guztien herena dira. Hezkuntza prestakuntza informatikoa ere badugu, baita ere lanbide heziketakoari lotutakoak. Eta argi eta garbi sortzen ari den kultura berri bat da iniziatiba edo ekimen horiek modu eraginkorragoan desplegatzeko. Enplegu plan hau garatu dugu, 15 milioi euro mobilizatuko ditu datozen 4 urteetan. Kalitatezko enpleguak, inklusioa eta mejora kompetitiboan oinarritzen da, enplegu gehiago lortzeko, baina baita ere plan hori bera ikuskatzeko. Eta, ez zaituzte eta aspertu nahi 40.000 daturekin, baina nahiko nuke Donostiako adibide hau aipatu, harro gaudelako, kombinatzen dituelako innovazio soziala, enplegu aukerak baztertzeko aukera dauden kolektiboei, eta adibide hori zein da, UBA alberge eskola, aterpetxe eskola. Aterpetxe arrunt bat da, edozein pertsona joan daiteke, bertara joan, bokadillo bat jan, atxaldea pasa, asteburu pasa eta bertan lo egin. Baina adibide ona da ikusteko proiektu hau prestakuntza eta inkluso sozialeko proiektua dela ikusteko. Bertan lan egiten duten langileak, baztertze arriskuan dauden pertsonak dira, bertan bere prestakuntza egiten dute, bere prestakuntza hori homologatuta dago, eta beraz, ibilbide hori bukatzen dutenean aterpetxe eskolan, lan merkatuan sartzen dira arrakasta handiarekin. Ekimen hau behar batetik sortu zen eta hotelen eta ostalaritzaren sektoreak berak esan zigun pertsonal falta zuela, pertsonal kualifikatuen falta zuela, beren beharrei erantzuteko. Eta beraz, iruditzen zait, aterpetxe hau benetan arrakasta eredu bat dela. Ikusi da, pertsona hauek, zaurgarri zirenak, esperientzia praktikoa eduki dezaketela.
eta bertara juten bagera, ikusten dugu rezepzionista bat daukagula, bisuetako kamareroak, baita ere tabernako kamareroak, zerbitzariak, eta bertan egiten ari dira beste prestakuntza hori. Eta hori bukatu eta gero, lan merkatuan sartuko dira, enplegu normal bat lortuko dute, nolabait esateko. Badira beste aktibazio programa gehiago, enplegu plan honen barruan. Adibidez, ekintzailetza babestu, talentu gaztea babestu, baina gure premisa nahiko argia da, eta zuk dagoeneko komentatzen zenuen. Eta zera da, enplegua erramenta gako gisa ulertzea inklusio sozialerako eta aukera berdintasunerako. Ez modu asistentzialistan, baizik eta beren bizitza prestatzeko erramenta gisa. Ritxi, orain zure txanda, 3. sektoretik, ni atrilera joango naiz, hori da nire egingo dudan lehen gauza. Atrilera eusiko naiz, eta saiatuko naiz pixkat formal izaten nire hasierako aurkezpenarekin. Aurkezpena jarri dezakezue, mesedez? Yo soy casi ciega. Ni ia itxuo naiz, ez zaituz eta oso ondo ikuste, apunteak ere oso letra handian idazten ditut ikusi ahal izateko. Programan Reaseko presidente gisa agertzen naiz, kolaborabora, ni presidente izan naiz, Reasekoa, gaur egunez naiz, eta ekonomia solidarioarekin konprometituta nago, baina esaten dudan guztiak ezin zaio egotzi Reasi. Hau nire iritziak dira. Kolaboraboran iniziatiba sozialeko erakundea gara, ekonomia sozial eta solidarioa lantzen dugu, eta lehen bertako garapeneko maila eta lan politikak landu ditugu, eta guk zer esaten dugu, kolaboraboran zer egiten dugu, erronkak birdefinitzen dugu moduak eraldatuz. Ez hainbeste zer egingo dugu, baizik eta nola egingo dugu, eta nola horrek eraldatuko ditu egiten ditugun gauza horiek. Zertaz hitz egingo dut datozen 10 minututan? 3 matiz izenburuari buruz, gonbidapen bat dimentsio hirukoitzetik, eta patchworkari gehitzeko 4 proiektu. Lehenengo matizea. Robertok esan du nik arte ederrak ikasi ditudala. Nire lana gaur egun ez dakit artetik ez da praktika artistikotzat hartzen, baina nik ala aldarrikatzen dut. Artistak egiten duguna, egin batean, ez da konponbide bat ematea, baizik eta galderetan sakontzea. Eta gainera, espero ez diren aldetatik eta errealitatea jakeatzen dugu sortzaile izaten saiatuz. Hau enpleguari buruzko saioa da, eta lehenik eta behin arazo bat dugu. Enpleguaren paradigman oinarritu gara, eta nahiko nukenik hortan zentratu. Lana enpleguaren aurretik, alegia, badirudi enplegua beti dela bizia irabazteko atea, eta nik uste ez dugula horrela pentsatu behar. Pentsatu behar dugu ea gutako bakoitzak zer aportatu diezaiokegu komunitateari, eta zer zerbitzu bokazio izan behar dugun. Komunitateak behar dugulako denok zerbait jartzea bizitzak aurrera egiteko. Beraz, hori izango litzateke lehenengo matizea. Lana enpleguaren aurretik. Bigarrenik, jarduera ekonomikoa. Nik ekonomia sozial eta solidarioaren parte naiz, baina ekonomiak bitarteko izan behar da ez helburua, eta beharrak asetzeko behar du. Ni marketing master hori egin nuenean beti beharrak sortzen ziren, kapitalismoan beti behar batzuk daude ez duterak zertarako balio, eta beraz, nola identifikatzen dugu kolektiboki, komunitarioki, zeintzuk diren abordatu behar ditugun behar horiek?
eta kontuan hartu badu gauza bat jarduera ekonomikoa egiten dugunean, sare publiko komunitarioan egin beharko genuke. Eta Entonces, hirugarrenik, bai, hurbileko merkataritza bai, baino arduratsua eta konprometitua ere. Amazok ja badauka azkeneko kilometroaren kontu hori, dena da hurbilekoa, beraz, sortu dezagon hurbilekoa gertuko harreman horietan oinarrituta. Ekonomia sozial eta solidarioko kualitateek hortan asko aportatzen dute. Ondoren, 3 dimentsio edo behar dugu oinarri bezala. Plankak goizean intersekzionalitatea aipatu du. Nire ustez ez da hitz arraro bat, benetan sinetsi behar dugu hori. Erronka konplexuak gauza asko landu behar dituzte. Intersekzionalitatea zain desparekotasunak daude. Eta kontuan hartu behar ditugu dauden problema eta tensio horiek, eta multidimensionaltasunetik landu behar ditugua. Azken finean, hainbeste erakunde ditugu, departamentu, bakoitzak bere nitxoa du, nolabait esateko. Eta nire ustez gaur egun ja hori ezin da gehiago asumitu. Eta horiek eraldatu egin behar dira. Guk ez dugu nahi publikoa desagertzea, baina beste modu batean funtzionatu beharko luke. Neoliberalismoaren mehatxuaren aurrean eta publikoa desmontatzearen mehatxuaren aurrean, gure ustez, publiko-pribatu harreman hori esan ordez, publiko komunitario izatea nahiko genuke, komunitatearen parte izateko bokazioarekin. Eta ondoren proiektu konkretuak behar ditugu, esperimentalak berriak, eta erakusten dutenak funtzionatzen duten ala ez. Zeren nik bizitzan egin ditutan gauza askok ez dute funtzionatu. Erronkak zailak dira, eta saiakera eta errorea. Zuek, uste zenuten Reaseko presidente nintzela eta horregatik gonbidatu nahi zute, baina akats bat izan da. Bigarren logikara pasako gara orain. Osasungarria dena eta zaintza praktikatzea gu. Helburu bat pertsona osasungarriagoak izatea izan beharko ginateke. Adibidez, Donostia hiri zoriontsuena izan nahi du Donostiak. Gero daukazu hori Donosti Bilbon arteko rollo hori, nire ustez pixka bat zoriontsuagoa bagina, ja horrekin nahikoa izango litzateke. Salutogenikoari buruz, baina ez da osasuna kardiopatia bati buruzari, ez naiz horri buruzari, baizik eta baldintzak sortzea ondo bizitzeko. Adibidez, Frantzia Marquez Kolonbiako gobernura iritsi zanean, vivir sabroso esaten zuen. Zaporez bizitzea, feminista, ekologista, solidarioa eta dekoloniala. Nire ustez, kanpotarrak hartzeko dekonstruitu egin behar gera. Nik ezain matxista izateko Jesu Kriston lan egin behar izan dut dekonstruitzen, deseraikitzen. Berdina gertatzen da dekolonialtasunarekin lan handia egin behar dugu. Ulertu behar dugu leku batzuetan gure aurretik doazela. Uste dut humilagok izan behar garela, eta onartu behar dugula beste lekutan gauza harrigarriak egiten ari direla, onartu behar dugu, eta besteekin lan egiten ere ikasi behar dugu. Eta badugu beste zutabe bat. Aldaketak handi batean honakoak direlaren konbikzioa, kulturalak, jarrerak eta ohiturenak, dagoenek zuk pentsatzen baduzu bizia irabazi behar dezula, ja hori buruan daukazu, eta hori aldatu egin behar da. Eta horrek ohitura aldaketak ere ekarri behar ditu. Nik pentsatu dezaket feminista naizela, baina egunerokotasunean ez badut hori frogatzen, eguneroko rutinetan, nire bikoteak haize hartzera bidaliko nau. Imaginarioenak, lenguaienak, ariketa pertsonal egin behar da, baina kolektiboan.
Belen Gopegi ez dakit ezagutzen duzuen, asko gustatzen zait, idazlea da, eta bere azken liburuetan autolaguntzatik sozio laguntzara nola pasatu aipatzen zuen. Zer egiten dugu aipatu dudan guztiarekin lotura duena? Guk kolaboraboran, minutu bat daukat, erdian egon nahi dugu, baina aldi barian ez egon. Patchwork edo edredoi hori sortzearen ekilurra aipatu nahiko nuke. Plataforma, ordainketa kooperatiboetarako plataforma da. Komunitarioa dena indartzen duten tokiko merkataritza eta zirkuitu ekonomikoak laguntzeko. Herritarrak konplize egiteko plataforma da. Lehendakaritzatik, patxetik, guk egiten ditugun proiektua ez da bakarra baizik eta hainbat pertsonen artean egiten diren proiektuak izaten dira. Zer gehiago egiten ari garen? Eusko Jaurlaritzak martxan jarri du misioka lan egitearen ideia bat. Horrek multimaiak edo landu nahi ditu. Eta zertan ari gara? Harreman komunitarioak dagoeneko osasunarentzat aberasgarriak direla demostratu nahi dugu eta ekintza komunitario horrek zer ikusia dauka osasun gintzarekin edo osasun garrizatearekin? Beste gauza bat eta zer ikusia dauka gaurko saioarekin. Inklusio mailei buruz ari naiz. Muskizko inklusio mailarekin lan egin dugu, eta prozesu kolaboratibo bat egiten ari gara, protokolo bat, diseinatzeko koordinazio protokolo bat. Esaten dugu multifaktore, multisistemiko izan behar garela, logika intersekzionaletik landuta, dena nahasten da. Hemen badago zerrenda bat, lana, entorno soziala, familia, mai horrek logika horretatik funtzionatu dezake. Eta, orain ja, bukatzera noa, SSA hausnartuz. Bilo ekintzarekin eta Reas Euskadirekin batera egin dugu, eta ekonomia sozial eta solidariotik pentsatzen dugu ze politika sozial garatu behar ditu Bilboko udalak, ekonomia sozial eta eraldatzaileak bidea izan dezan. Eta ekintzailetzarekin zer ikusia dituzten proiektuak ditugu, kontratu eta erosketa arduratsuekin, eta bar. Eta ja, isilduko naiz, jarraituko dugu josten, baina baldintzak jarri behar ditugu ondo josteko. Ez da soilik jostea baizik eta zen baldintzak jarri behar ditugu ondo josteko eta ez egoteko ja bukatu nahi dut eta etxera joan nahi dut. Eskerrik asko. Esker mila, Richard. Javier. Ritxi orain ere txanda da, azkeneko irudi horretan ezakit konturatu zareten, berare gustatzen zaio, bere presentzia eta bere erdian egotea. Baina Ricardo hemen egon izan balitz, margotzen egongo ginateko, seguraski gaurko saioa oso desberdina izango zateken. Ni apur bat maila municipaletik hitz egingo dut, hurbiltasunari buruz hitz egingo dut. Leno Maribik hitz egin du, komentatu digu enplegu eta tokiko garapen planari buruz, ez dizuzkizuet datuak errepikatuko. Enplegu eta tokiko garapen plan hori onartu dugun lehenengoak ez gara. Baina gu motelagoa jangera neurri asko sartu ditugu, apur bat liatu gara, bilera batek atera ginen eta, eztabaida handiak izan genitun. Eta batzuetan pentsatzen dugu, baina non ari gara sartzen. Batzuetan gure buruarekin nahastu egiten gara, baina laster aurkeztuko dugu ekainaren 22 astean. Eta plana martxan jarriko dugu 2. seihilekoan. Gure abiapuntua zera da.
maila makroekonomikoko ikuspuntutik gu herrialde txikia gara. Ez dugu kanpo eragin handirik, ez dugu baliabide handirik. Eta beraz, berri txarrak ditugu eta nondik hasiko gara. Baina, zer dugu? Egitura administratibo enpresarial ona eta pertsona oso prestatuak. Gure plana horretara doa zuzenduta enpresetara, administraziora eta batez ere pertsonetara. Eta honekin guztiarekin plana sortu dugu, bereziki pertsonei zuzenduta. Alderdi soziodemografikotik hasita, datu batzuk ditugu eta komunak dira. Egin dugun diagnostikoan, hiriari buruzko diagnostikoan, ikusten dugu datuak ez direla oso desberdinak gure hirian edo lurralde mailan. Egia da, mailaz jaisten garenean, auzo desberdinetan bai ikusten ditugula desberdintasun batzuk eta ezaugarri desberdinak, eta hor landu behar dugu ja inklusioaren gaia. Baina, argazki orokorra da gizarte zaharkitu bat, hiri asko baten barruan, eta prestakuntza edo heziketa mailan, heziketa maila handia dago pertsonengan. Enpresaren ikuspuntutik sustatu behar ditugu aukera sektoreak eta sektore tradizionalak. Lortu behar dugu sektore guztiak batera bultzatzea. Aukera sektorek zer lortzen dute? Gure maila ekonomikoa hobetzea eta horrek arrastatuko ditu sektore tradizionalak. Horietan, batzuetan maila ekonomikoak ez dira hain altuak, aukera sektoretan bezain altuak, baina orokorrean ikusten dugu besteak handitu egiten dituela. Eta hori da helburua, gizarteak hobeto funtzionatzea orokorrean. Aukera sektoreak zerrekin daude lotuta? Komunitatearen alderdi ekonomikoarekin. Gu zerbitzu hiri bat gara, gure jardueraren 90% zerbitzuak dira, baino azpisektore asko daude bertan. Eta aukera sektore horietako asko zerbitzu sektorean daude. Zerbitzu aurreratuetan, industriarako zerbitzu aurreratuetan zentratu nahi gara, area metropolitano guztian. Hor dago industria guztia, eta gure ideia da zerbitzu aurreratuak industria horren babes gisa bultzatzea. Ondoren silver ekonomia dugu guk, esaten dugu, hiri zaharkitua garela, eta holako sektorean enplegu asko egongo dira. Ondoren industria sortzaileak ditugu, sektore zabalean, sektore berritzaileak dira. Eta azkenik ekonomia zirkularrean gaude. Etorkizuneko tendentzia bat da, gizarte batzuei kostatzen zaie ekonomia zirkularrean inbertitzea, ez daukalako erretorno azkarrik, baina hortan inbertitzen dutenek urte batzuetan jasoko dute uzta. Sektore tradizionalari dagokionez, batez ere merkataritzari ematen diogu garrantzia. Gure barne produktu gordinaren 12% da. Duen bisibilidadearengatik eta lokal horiek kalean daudelako, aberastasuna sortzen du sektore honek, baina horrez gain ongizate bat sortzen du hirian eta beste programak bultzatzen laguntzen du, adibidez, udala bultzatzen ari da, ikuspegi aktiboa izeneko programa bat, adineko pertsonei zuzenduta. Bilbao ekintzaren bidez, merkatariekin kontaktatu dugu, eta hurbileko merkatariek ikusi dugu, adineko pertsonak ezagutzen dituzte,
egunero bere komertzioetara juten dira, erostera, eta nahi duguna da kontaktu hori mantentzea. Noizbaiten ikusten badute adineko pertsona bat ez dela etortzen, eta baldin badakite bakarrik bizi dela, agian udalari deitu diezaiokete, esan ez daizu pertsona hau ez da etorri, egun askoan, eskola ibilbideak ere beste programa bat, landu dugun beste programa bat da, segurtasunez joan daitezke eskolara, baina noizbaiten arazo bat baldin badute, komertziotara joan daitezke eta dei bat egin. Enpleguari buruz hitz egin da, langabeziari buruz hitz egin behar dugu, bai, langabezia tasa baxua da, baina programak, guk lantzen ditugun programak kolektibo zehatzei zuzenduak dira. Pertsona hauei kostatzen zaie lana edo lan duina bilatzea bere kontura, adibidez 45 urte baino gehiagoko pertsonak dira, baina benetan gertatzen da, 45 urtetik aurrera ikusten dugu zailtasunak daudela berriro lan merkatuan sartzeko. Eta 45 urtetik aurrera are gehiago. Behin langabezian denbora asko egonda gero, zaila da pertsona horiek berriro lan merkatuan sartzea eta programak sortzen ditugu haientzako zer. Norbait lanean ari bada, gero erresagoa da berriro beste lan batean hastea edo beste enpresa batek kontratatzea. Baditugu prestakuntza programak, enplegu programak, eta lan dinamika horietan egiten dute batez ere lan, berriro lan merkatuan sartzeko helburuarekin. Hori guztia distrito desberdinetara jaitsi nahi dugu. Lan handiagoa egin behar dugu bereziki hiriko zona batzuetan. Langabeziaz gain, enpleguaren kalitateari buruz ere hitz egin behar dugu eta hori landu behar dugu. Sektore desberdinetan, kolektibo desberdinetan, adibidez, migranten kolektiboan, normalean kualifikazio baxuko lanetan aritzen dira, ingreso edo diru sarrera gutxiago dute, eta portzentai altu batean feministatuak daude, eta hori benetan landu behar dugu. Eta ondoren belaunaldi erreleboaren gaia dugu. Benetan merkataritza sektore kritikoa da, komertzio txikiak bat eta 3 pertsona lan egiten dutenak datozen 5 edo 7 urtetan jubilatu egingo dira, eta ostalaritzan ikusten dugu erreleboa azkarra dela, baina merkataritzan, komertzioetan, baita errentagarria diren komertzioetan, ez dute negozioa traspasatu nahi, ez bada bere familiako norbaiti. Hau guztia, gure kasuan behintzat, hasiera batean, honetan guztian prestakuntza oso garrantzitsua da. Lan guztiek prestakuntza eskatzen dute. Lehen, leku batean lanean hasten zinan, eta lan eginez ikasten zenuen, baina gaur egun edozein lanetan makinaria erabiltzen da, ordenagailuak erabiltzen da, eta horrek aurretiko prestakuntza bat eskatzen du, eta hasieratik implementatu behar da, norbait lan merkatuan sartzen denean, dagoeneko ja eduki behar du prestakuntza hori. Guk zer ikusi dugu? Prestakuntza zentroak maila guztietan oso potenteak direla. Badugu azpiegitura kalitatezko prestakuntza emateko maila guztietan. Hori bai, eskaintza, eskaerari egokitu behar zaio, batzuetan desenkaje batzuk badirelako. Eskerrik asko, Javier. Beno, 10 minutu berandugu hasi gera, 10 minutu lehenago bukatu behar dugu, eta beraz 10 minutu geratzen zaizkigu. Gure artean hitz egiten jarraitu, ordez gustatuko litzaidake zuei hitz egiteko aukera ematea, baina mesedez galdera motzak egiteko.
lau errealitatea aurkeztu ditugu, eta mesedez saiatuko gara agian galdera motzak egiten eta erantzun motzak ematen. Eta horrela, 10 minutu horiek ondo aprobetxatuko ditugu. Norbaitek galdera motz bat badu, eta norbaitek galdera luze bali badu, joan dadila mozten. Mikrofonoa gerturatuko dizute. Eskerrik asko. Beno, hemen hitz egin dugu sarekatzeari buruz, harilkatzeari buruz. Gaur goizean, etxe bizitzari buruz asko hitz egin dugu. Enplegua ez zuten dugunean, etxe bizitzare etortzen zaigu burura, eta batez ere Donostian. Bere alabak, nire lagun baten alabak, Donostin lan bat lortu du, baina ezin du bizitzeko, bizitoki bat aurkitu bere soldatarekin ordaintzeko gai dena, baita pisua partekatuta ere. Beraz, gobernantzari buruz hitz egiten dugu, eta abar, administrazioko esparru desberdinetan, baina denek elkarrekin lan egin behar dute, inklusiorako zeren zuk esan duzuna garrantzitsua da, eta enplegua inklusiorako sarrera izan daiteke, baino etxe bizitzarako sarbidea ere garrantzitsua da. Eta hori etorri zait burura Donostiari buruz hitz egin duzulako, eta nire lankide batek adibide hori eman zidalako. Bai, erabat ados nago zurekin, etxe bizitzaren merkatuaren errealitatea horrela da, eta pauso bat atzera joango naiz. Bizi plan bat egin ahal izateko, eta dirudunak eta beratsak ez garenok, etxe bizitza bat behar dugu, eta enplegu bat behar dugu. Horiek dira bi oinarriak. Hortik aurrera, hasi gaitezke ibiltzen. Zorionez, ekonomikoki eta enpleguari dagokionez maila egokia da Donostian, baina zoritxarrez etxe bizitza eta etxe bizitzaren sarbidea oso zailak dira. Eta hori da errealitatea. Zona eremu tentsionatua izendatuak izan gara, administrazioak esfortzu handia egiten dute etxe bizitza garapen publiko berriak egiteko, baina argi dago neurri drastikoak behar ditugula hemen. Eta hori zer da, etxe bizitza publikoa eraikitzea Donostin eskala handian. Otra pregunta un poco más corta. Galdera bat, lehenengoa baino laburragoa. Bai, motz. Eta mugikortasunari buruz hitz egin nahi dut. Adibidez, Gasteizen enpleguak dituzu poligono industrialetan, Jundizen, Olarizun adibidez, edota Miñanoko polo teknologikoa duzu, baina ez baduzu kotxerik ezen zara aurrea iritsi, edota ordutegiak ezinezkoak dira. Beraz, nola implementatzen duzu hori? Bai, 15 minutuko hiriari buruz ez dugu hitz egin, baina ideia hori berrartu behar dugu. Enplegua denez zentroa, berdin du 2 ordu behar badituzu lanera joateko. Ez, nire ustez hori aldatu behar da. Publikoak eraiki behar duelaren ideia hori, nire ustez karretera gutxiago eraiki eta autobus gehiago jarri behar ditugu. Nik Gueñesetik nator, Bilbora joan behar izan naiz, Bakion bizi naiz udan, baina ez banago Bakion, autobusa 2 orduro daukat eta 9 bukatzen dira, hori ezinezkoa da. Gainera, itxua naizenez ez dut gidatzen. Arantzazula beranoanean, Arrasaten, dagoen Bizkaia ez danez, are zailagoa da. Beraz, azpiegitura publiko bat eraiki behar dugu ondo mugitzeko, edo bestela, nire ustez, beste guztiak ez daukazten zurik. No es el... Cierto, nosotros, Kontua ez da HTA eraikitzea. los grupos, Bai, entitate empresarial, sozial guztiak inkorporatzea ere atera da gai hau. Alegia, poligonoak egia da gaizki komunikatuak daudela. Eta benetan zaila da hau konpontzea. Badago ideia radial moduko bat, zer esan nahi dut honekin bazuk,
ibilbide horta lan egiten baduzu, zortea daukazu, baina nik adibidez, nik ez daukat inolako arazorik garraioari dagokionez, Bilbo erdian egiten dudalako lan, baina poligonetarako konponbide bat aurkitu beharko genuke garraio publiko egokia eukitzeko, ordutegiei dagokionez, eta bar. Galdera gehiago? Bueno, plenarioan dagoeneko hitz egin dut, baina berrepikatuko naiz. Inklusioari buruz hitz egiten badugu, inklusio territorialari edo lurralde inklusioari buruz ere hitz egin behar dugu. Hurbileko merkataritzari buruz hitz egin duzue, baina landa eremuan bizi garen ontzat hori da herriko denda txiki bat. Desagertzeko arriskua dugu, hurbileko merkataritza hori landa eremuan desagertzeko arriskua dago, errelebo falta dagolako, ez gaudelako, eta hiri handiekin komunikatuta gaudelako, eta edozer gauza erosi dezakegulako distribuidora handien bidez. Beraz, gustatuko litzaidakea norbaitek gai hau lantzen duen ala ez, eta nola lagundu dezakegun hau konpontzen. Eta inklusio jardunaldi hauetan gustatuko litzaidake landa eremuko arazoak gehiago bisibilizatzea, batez ere herri txikietakoak. Bueno, la realidad es que nosotros... Beno, zein da errealitatea? Guk merkataritza plana lantzen ari gara, eta merkataritzaren arazoa ez da soilik hirietakoa edo landa eremuetakoa, baizik eta arazo orokorra da. Baina, karo, ni nire liburuari buruz hitz egitera etorri naiz, eta nire liburua kasu honetan Donostia da, sentitzen dut. Bai, nik ez dut libururik. Ekilur, nire ustez, gauza horietan pentsatzen duen tresna da. Zuk sare komunitario hortan pentsatzen duzu, eta guk banaketak egiten ditugu oso binarioak. Ez, denda da, beraz, negozio pribatu bat da. Baina, agian beste modu batean pentsatu behar dugu. Ulertzeko beste modu batzuetan pentsatu behar dugu. Imaginatu, ekonomato bat jartzea, eta hori publiko komunitarioa izatea, eta hori egiteko inbertsioa beste modu batean egin beharko litzateke edota, adibidez, furgoneta bat, herri doana, bere zerbitzua ematen. Horrelako gauzak inventatu behar ditugu eta ez soilik ekintzailei utzi ideia hauek. Bai, herri saltzen zuen gauzak saltzen zituen furgonetarena, lehen hori duela 50 urte, ala zen, baina gero galdu eginda, mundu guztiak autoa duelako gaur egun, baina herri txikietan, herri oso txikietan, agian hori izan daiteke aukera bakarra. Eta subentzioak behar ditu eta publikoa izan behar du. Ez dago mikrofonorik eta beraz ezin dut hitz egin. Bai, zehazki prozesu honetan ikasten ari gara. Euskadin landa eremuak konfigurazio oso espezifiko bat dauka zergaitik, Tolosaldeara juten bagara, udal batzuk oso landa eremukoak dira, eta komarkalizazio potente bat dago, adibidez Tolosa, baino Araban adibidez kasua oso desberdina da. Anistasun hori nabaritzen dugu eta gure hausnarketan barneratu behar dugu. Batzuetan hiri edo udal handiei begira egoten gara, tamaina handia dutenei, baina saiatu gara prozesu piloto honetan tamaina desberdinetako herriak barrenatzen saiatu gara gauza desberdinak ikasteko, eta egia da batzuetan landa eremuak ez ditugu presente. Creo que tenemos que ir... Bueno, amaitzen joan bar gara. Espero dut zuen buruetan oraindik galdera asko dituzuela eta gauza asko erantzun gabe gelditu direla. Ideia batekin geratzea nahiko nuke.
hiri lurraldeen arteko distantziak, eta batez ere Euskal Herrian eta Euskal Hirian, distantzia hori geroz eta motzagoa da. Hiria geroz eta presenteago dago, baina gero eta zailtasun handiagoak daude kontzeptu hori erabat disfrutatzeko. Baina batzutan berdin du hiriaren erdian bizi bazera, bizi baldintzak ezin direlako, agian ez direlako oso onak, baina agian bizi zaitezke urrutiko herri batean eta zailtasun berdiak dituzu. Nire ustez lurralde oso txikia gara, mendekotasun handia dugu denon artean, eta asko landu behar dugu nire ustez herritartasuna. Alegia, nola ikusten duen herritarrak bere errealitatea. Nire ustez, herritarren kalekumen begirada falta da beren bizi proiektuarekiko, alegia, enkarterriak edo Orozko ez da beste lurralde bat, baizik eta nire auzoaren parte ere bada, eta haiekin baditut zainak, komunikatzen dituzten saiak, baliabidei dagokionez, espazioari dagokionez, zerbitzuei dagokionez, eta beraz, gure errealitateari binkulatuta dagoen zerbait bezala sentitu beharko genuke. Nik etxeko lanak daramatzat etxera. Gertutasunaren lanketatik, gertuko ekonomiaren lanketatik, nola konponduko dugu ondo lantzen ari ez garen triangulazioa. Zergatik, ez garari talentu gaztea ondo baloratzen, ez garari emanzipazioa sustatzen berez dagokion urteetan, 25 urte, alegia. Bestetik, ez garari ondo lantzen migranteen lan talentua. Hasieratik jakintza eta esperientziaren kontribuitzaile direnak, eta uste dut ere ez garela ondo lantzen beste talentu bat, eta da pilatutako esperientzia edo jakinduria erretiratu diren horiena. Nire ustez triangulazionek ez du ondo funtzionatzen. Zergaitik, gizartea apurtuta dagoelako, eta nire ustez gizarteak nahikoa oparitasun du denok ondo bizitzeko, baina apurtuta dago. Lehenik eta behin, jakinduriaren hiriak ditugu eta zerbitzuen hiriak. Horiek lirateke zaintzenak. Eta zergatik ez ditugu kontzeptu horiek partekatzen? Jakintzaren hiriek gehiago landuko balute zaintzatik, eta zerbitzuen hirikoek apur bat gehiago landuko balute jakinduriatik, zer eragin izango luke horrek guztiak? Ni pentsamendu honekin noa etxera, norbaitek kalimotxo eta pintxopotearekin gehiago asnatu nahi badute, ongi etorriak.